Laugarren atala. Inor ez da izango besteren esklabo edo uztarpeko. Debekatuta dago esklabotza eta esklaboen salerosketa oro. Gizarteko pertsona ahulenak eta txiroenak izaten dira zapalkuntza pairatzen dutenak. Horregatik, atal hau oso garrantzitsua dela iruditzen zait. Bere helburuak gizarteko pertsona guztien babesa aldarrikatzen baitu. Zapalkuntza era guztiak baztertuz. Jean-Jacques Rousseau, 1712 urtean jaio eta 1768 urtean hildako frantziar filosofoak, honako hau esan zuen. Aberastasunean berdin izatea honela ikusten dut nik. Herritarrak ez du izan behar inoiz beste herritar bat erosteko bezain aberats. Ez bere burua saldu beharrean aurkitzeko bezain txiro. Esklabutza ez da dagoeneko pertsonak harrapatzea, kateatzea eta jendaurrean saltzea. Halere, badira hainbat ekimen esklabutzarekin antza handia daukatenak. Esaterako, zorragatiko mirabetza. Hau da, pertsona zordunak besterentzat lan egin behar izatea, ordainsaririk jaso gabe, zorra kitatu arte. Eta zorra kitatu baino lehen, hiltzen bada, seme-alabek jarraitu behar izatea, zorra kitatzen. Esklabutza beste modu bat da, glebagatiko mirabetza. Hau da, pertsona bat beste batena izatea, azken horren aitonak erosi zuelako. Ondorioz, lehenengoa bigarrenaren esklabu izango da, bizi osoan. Makina bat aldiz entzun dugu, baldintza ezin okerragoetan ordutegi sinestezinak egiten dituzten aurrak badirela munduko hainbat tokitan. Aur esplotazioa da hori. Azkenik, emakumei buruz hitz egin behar dizuet. Gaur egun, badira ezkongaiaren iritziari kasu zipitzik egin gabe familien artean adosten diren ezkontzak. Halakoetan, emazteak ez du izaten inolako eskubiderik eta senarraren mirabe bihurtzen da. Gainera, emaztea alarguntzen bada, senarra zenaren anaiarekin ezkondu behar izaten du. Emakumeak animaliak legez tratatzen dituzte. Ez diete pentsatzeko ahalmena onartzen, eta are gutxiago erabakiak hartzekoa.